Espetxe inguruko gaiak eta beti interesatu zaizkit. Orain dela 26 urte hasi nintzen. Errenterian izan duzen hitzaldi bat, Martin hemengo kapelauak egin zuen hitzaldia. Hor joan izan area, entzun nun, oso gustora atera nintzen, etxea joan bezain pronto, emazte esan, aukera hori landu beharren ekala. Eskatu ziaten, ea presen gogo nintzen espetxe pastoraltzan sartzeko. Pixka bat pentsatu nuen, ez asko eta baiezkoa eman nuen. Eta hasieran pentsatu nuen ezetz, hau ez da niretzat. Baina gero, hasi nintzen pixkat bueltakak ematen, eta azkenean egin nuen. Eta hemen nago. Ni buru nekan espetxe hori azkenean izan zen aurkitu nuna. Behin ja sartuta eta patiora joan ginenean, jendea hasi zen gerturatzen eta niretzat, harremanetan hasi ginen, hitz egiten, galdezka, hitz egiten duzu hemen, ez dakit zer, eta gustora. Konturatzen zea gu bezalako pertsona daudela han, eta harrera oso ona izaten dugu. Zer erakunde, nik ez dut inoiz entzun horri buruz. Orduan, aurreneko azalpena ematen diozu, Elizarekin lotura daukan bazea bat, bolondrez mota bat. Gu gizartekoak, gu kanpokoak, barrura goaz, haiekin egoten gara, ordan zubia. Bai presoekin, gizartearekin, familiarekin, sartzen garenean, saiatzen gara, gertutasuna ematea, saiatzen gara ere entzutea. Hemen oso importantea da entzutea. Propero badaukagu, arroparekin laguntzen diogu, pekulio da diru laguntza ekonomiko bat txikia izaten da, baina astero diru iturririk ez dauka nahi, hori laguntzen diogu. Gutxienez beraietaz gogoratzen gehala, gutxienez. Teraldiak egiten ditugu, hilabetero gutxi gora bera, jendea disfrutatzen du, kanpoan egotea, askatasunez, zoragarri, ez? Haiek esaten dute haize freskoa, sartzen dugula, hori esaten dute haiek. Batek esan zian, eske oléis distinto. Bai. Digo, pues no traemos perfumes especiales, no hace falta perfumes, esan zian, pero oléis distinto. Guk igandero egiten dugu eukaristiak, eta eukaristiak oso onak dira. Nik beti izaten dut hor bizitza ateratzen dela. Dira, benetazko eukaristiak dira, benetan. Pertsonak. Ni azpimarratuko nuke hori, pertsona direla. Gu kalean ibiltzen garenok bestelakoa dira. Zoritxarrez, okatu zaion inguruneangatika, eraman dio gauz bat egitera eta gauz horrek espetxera bultzatu dio, ez? Barruan dauden jendeak badute bizitza gogorra bat. Azkenean dia gizarteen gabezien ondoren sortutako pertsona asko behintzat, bereietako asko. Gizartearen arazo horren ondorioz daude espetxean asko eta asko. Bizitzen ari dira momentu txar bat, momentu berezi bat edo momentu zail bat haientzako, ez? Interes pixka sortzen du, baina horren segidan ikusten etortzen dela burura, baina eske jende hori zerbait handago, eta zerbait egin dut, eta zein behar ez du horien alde. Horien alde, han egotia, hori merezi dute. Que cumplan.
Gizarteari ez zaio interesatzen presoa eta presoen mundua, ez zaio interesatzen. Retxazo bat edo zea sortzen du. Ez da hitz egin nahi horri buruz. Osea, beraie badakite gizarteko arau bat hautsi dutela. Gizarteak ez nau onartzen, ez nau onartuko gaina, irteten naizenean prejuizioak direla eta bar, ez nau onartuko. Erakusten digute zein justoa garen batzutan jende pobreakin. Bizitzan aukerak eman behar dira, denok egiten dugu gauzak gaizki. Etxean sortzen dugun zaborra kezka sortzen digu, eta saiatzen gera nola berziklatu, eta nola bideratu hori, eta zera, baino zabor mota hau ez zaio gizarteari interesatzen. Agian xumeagoak izan beharko genuke. Printzipioz leku gogorra. Toki, itxi bat. Niretzako batzutan iruditzen zaizkit kontenedorea diela, pertsona desatze ginen kontenedorea. Beste gauz bada, espetxe barruan dagoen jendia leku egokian dauden edo ez dauden. Buruko gaixotasun asko da ikusten da. Espetxea beharko luke izan bitzat bergizarteratzeko helburu batekin sortutako zea bat, ez? Batzuk ez daukate nora jun, ez daukate lanik, batzuentzat oso zaila da. Esperientzia handia dutenak komentatzen dizute, ez gauzak hobetzen joan dira. Baina asko dago handikan hobetzeko, asko izugarriz. Bergizarteratzeko egin behar dela apustu handi bat. Erakundei eta pixkat ezikitu egin beharko genieke jendea atera dedin sartu dana baino hobeto.